Errota badabil beharren. Danontzat hobeagoa eta sendoagoa bihurtu gura dugun arratia bat eraikiteko bidean gagoz. Eta horretarako, eragile ezberdinak elkarlanean ibili gara. Sektore publikoa, pribatua, hezkuntza eta gizarte mailako abotzak batu doguz. Danon artean, arratien egoerea aztertu eta zelango etorkizuna gura dugun definituteko. Biherko arratia marraztu dugu. Eta aurrean duguzan erronkei erantzuna emoteko proiektuak maigainan ipini doguz. Eta zuk, zeintzuk diren jakin gure dozuz? Zuk be biherko arratian parte izan gura dozu? Erdu, apirilako 22an Igorreko kulturretzan egingo dugun aurkezpenera. Datorren apirilaren 22an, ni ere han egongo naz, Igorren, zuekin batera. Ni be bertan egongo naz. Ni be bertan egongo naz. Gu be bertan egongo gara. Gu be bertan egongo gara. Gu ere han egongo gara. Ni banoa. Geu be bagoaz. Gu ere han egongo gara. Gube bagoaz. Han ikusiko gara. Igorren ikusiko gara. Ni be han egongo naz. Artea be han egongo da. Ni be bertan egongo no. Ni han egongo naz. Neu berai. Gu be bagoaz. Igorren ikusiko gara. Gu ere bertan egongo gara. Ni be banoa. Gu han egongo gara. Dazu?